Bakoitzak bere esparruan bizikidetza, elkartasuna, berdintasuna, irmotasuna ordezkatzen dituzte saritutakoek. Bakerako bidean egindako lana goretsi du fundazioak Juan Maria Uriarteren ibilbidea azpimarratzerakoan. Gaurkoan, gotzainak, besteak beste, biktimei, kristau direnei batipat, barkatzeko eskuzabalak izateko eskatu die. Biktima guztioi eskatuko neuzkie hori ze. zabaltasuna, e, gure herriaren eta gure gizartearen bake eta dizkideza lorturik, ba, josi daitezan gure artean e, ba, apurtuta dagozan hartu emonak. Beste arlo batean baltasun hori erakusten ari da Euskal Gizartea behartxuenekin. Baina Euskadiko Elikagaien Bankuen Federazioko presidenteak laguntzen jarraitzeko beharraz hitz egin du que debemos ser más caritativos. Batez ere, krisi garaian, eta ekonomiari estu estu lotuta, baina enpresen gizarteran zunkizun agatik, Sabino Arana Fundazioak, kiurretan dagoen bake familia enpresa, eta Juan Eduardo Errazuriz enpresari euskal txiletarra gore txiditu. Emakumea kirol munduan merezi duen aitorpena, sumaiako emakumea raunlariek ordezkatu dute. Urte askotako biharrai emoten gako premiso bat dela, eta urten gu izan dela urteik eta honen aukiroena, baina e, ondiokan gauza asko da zela e, neska narraunai buruz etxeko aurretik. Politikariek, erakundeek eta herritarrek bat egiten dutenean gauza handiak burutzea posible dela azpimarratu du Juan Ignacio Lasaga Baster, Kasteizeko Santa Maria Katedraleko patronatoko presidenteak. Guztiak elkarrekin, Sabino Arana Fundazioko zarien hogeita bosgarren urte urrenean.